Ingesu bero naz eta 62koa naz. Egi esan oroitzapen bat bakarrik eukitea gatza iten jata, osea, memoriara joan eta egun bet bakarrik aukeratutie oso gatza da. Baina, bueno, gogoratu nahikena igual egun oso emozionante moduen zan, aldaketa ingen duenan ikastola zarretik, ikastola barrire. Zen, ni bere zazi ikastola zarrean ezen nintzen. Eta apur bet, ba hori, egun berezi moduen, bai ezke bat aukeratzearen, egun bereziek asko dekotaz lotute ikastoliegaz. Ikastola niretzako geuze asko da. Ba, lehenengo eta behin, dekotelako oso gogoan, ez, ba, etxetik jaso duten sentimentu bat. Ikastolan hasi nintzen, ba, niretzean zeuzer berezien apostu egin zeurielako, eta berezi horretan lehenetzi egiten zana zen ba, guretzean. Egon ziren alabak, gure gurasoak gure zeuriela lehenengo eta behin euskera zikestia. Eta orduen aukeraketa ba, oso erraza zen, ikastola zen bidea eta bertara. Edo bertan hasi ginen, ez? Eta orduen ba, ikastolan ganako maitasun hori nik jaso dut etxetik. Etxetik jaso dut eta orduen sinesten dut honetan. Eta sinesten dut eta bueno, gero kasualidade asko dauz. Ikastolako ikaslea naz, ikastola bateko langilea naz, ikastola honetako guraso bihurtu naz. Eta bueno, niretzako zeu zer berezia da. Eta orduen dekotan lotura akademikotik aparte bada sentimentu potente bat. Eta horregaitik erabaki da ba, nireak direnak orain, nire seme alabak ba, bertara etortea bai. 50 urtetan ondinokarren jarraitzea ikastola egoten eta ondinokarren da proiektu baten alde itiek, ba ez dakit, emoten deuena da positiboki behitute, ez? Ba bueno, zeu zer dauela desagertzen ez dana eta transmititu duten dugune behintzet batzuk belaunaldi. Eta gero beste alde batetik, bakarrik arlo akademikoari behitu eskero edo arlo pedagogikoari, ba bueno, niretzako zeu zer berezie da, hori esan dutan moduen ez bakarrik sentimentu aldetik, baizik eta arlo pedagogikotik, ez? Orduan, bueno, ba gureko neuke, niri transmitidu doztiena, neukbe bai nire seme alabari transmitidu dutia. Ze hori, badinotzut niretzako ez da bakarrik ikasteko leku bet, geuze asko da. Niretzako lotura uki behar dugu herriegaz, euskeragaz, kulturagaz, eta bueno, ba, hori gure dut nire seme alabak ikastea be bai, eta hori gure dut sentidutea be bai. Sentidutea ikastela ez dala bakarrik ikasten etorri behar diren leku bet, baizik eta, ba, bueno, behintzen deuren arautzaro eta gazteroa, ba, modu berezi batez gogoratuko daurien etapa bat. Euskara bizitu, bizilatu, Euskara da.